Euskara Euskal Herrian hitz egiten den hizkuntza da, eta munduan oraindik ere hitz egiten diren hizkuntzen artean zaharrenetarikoa. Munduan dauden 7.000 milioi pertsonen artean, 7.000 pertsonek hitz egiten dute euskeraz. Beraz, kopuru txikia dela esan daiteke, eta galtzeko zorian dagoela. Horregatik, euskara bultzatu ahal izateko Euskal Herri osoan zehar hainbat ekintza ezberdin ospatzen dira. Korrika da horietako bat. Hau Euskal Herrian zehar lasterka egiten den martxa da, eta 2 urterik behin ospatzen da. Horrez gain urtero probintzia bakoitzean egun bateko festa bat antolatzen da. Bizkaian ibilaldia, Gipuzkoan kilometroak, Araban araba euskaraz, Nafarroan nafarra oinez, eta iparralden herri urrats. Euskal Herriak beste hainbat herrialdek bezala bere ohitura propioak ditu. Batik bat, euskal dantzak, traineru estropadak, harria jasotzea eta abar. Guzti hortaz, eta baita euskaraz hitz egiteaz, arrode. I speak Basque, what is your superpower? I speak Basque, what is your superpower?